hemen gare Lizarraustin, Martzelo Lasa Zeberio fusilatu zuten tokin, eta hementxe daubea 82 urtez urpera eta ondan tokie. Martzelok hil zuen garaien 17 urte zeuzken. Abuztun 25 hil zuen, 36kon, gaztetan gerra aurretik ere movimentu nazionalistatan da moitzen zan herriko talde batekin, eta batzokin eta elkartzen mentzien bilerak iteko, eta nahiko errebelde edo baita ere mentzan pixkat, herrin Frankon alde edo frankista postura zeuzketenei aurre egiten zien, eta nun ez zuen gustoko, asko enbazo egiten zien, da bidetik entzia erabaki zuen, batzuk sorte gehiago izan zuen, ez zuen hiltzea ez zien iritsi, baina atxilotuta honea ekarrik izan zien gehiore, Olaberritik. Bazokitik bertatik eabamen zuen aurreneko aldiz fusilatzea etxegaratea. Baina esaten danez, paeta txikio muro koskorren baten gaine eta ia su emateko prest zeudela, ikusi zon garaien ua serio zijola, bere burue bota mentzon mendin bera, eta iesi mentzien hiltzaile. Atzetik tiau ziela, tirok esaten zon gure Osaba Angelek, bere Martzelo nanaiak esaten zuen tiau ziela, baina ez zuela jo, da iesi itia lortu zon. Eta Idiazabalen albitxu inguruko baserrin baten ehun batzutan izkuta eta ontzala, eta gero berriz etxea itzuli izan. Goizeko ordu 2-3 alde hortan etxeen mentzien beha atxilotzea. Kasu hontan gertatu zena zen Aranzaditik deitu gintuztela eta esanez toki hontan egon litekela pertsona bat ehorztuta. Liburu bat ekarri ziun, herriko gizon batek, Jesus Estensoro izena don gizon batek, eta esan zin, bazeukia panik gauza politia hitzako. Hola eta hola behitu ze bilaudeten. Liburu hortan jartzen zon, un joven de Olaberria fue fusilado entre la fábrica de químicas y las cadenas de Navarra. Sobre la carretera se ve aún allí el lugar de enterramiento, en el Robledal. Liburu hortatik hasi nintzeni moitzen, Lizarrausti alden jendekin, da lehenengotako kontatu zea izan zen, Jose Barandiaran. Esan zin, nola beti entzuntzon histori hori, nola Olaberrikoa ze baserritakoare bazekin, nola fusilau zuen hemen, da beak umetatik entzundola. Niarrek esan zin, patxikin hitzeitea, ni harritutak litu nintzen, nik ez non pentsatzen ura ikusi zon inor biziri zegoenik. Hemen izan daiteke? Hau garbiun hau, honoko garbiun hau. Hemen, inguru honetan? Ni errekan egon. Haike arrantzan eta ni mote sai ertzen azkan, gutxi falta zen, baina nik errekati aldain egin hor gora, errabuelta. Orduan ikusten dituen, hor hau dana garbi zeon, hemen etzion pago gaztiok eta sasiok, hor gulti. Balak eroitzen zian errekan, ni errekan egon eta neon doa. Osabai eta beste 2 presori, 3 preso zenbazkitela, 2 hiltzailek, bazkaldu zutela guztikan, eta bazkal ondoren atea zutela repidera, eta 2 libre utzi zituztela eta gure Osaba hiltzea ekarri zuela. Topatu genituen txanpon batzuk, eta topatu genuen karabineruen botoi bat, hainbat gauza. Eta haien artean topatu genituen 3 kaskillo, 3 bala zorro, eta beste 3 bala. Luze, persona bat, lehenbiziko txantatzen, zutitzen hor da. Altu esan eta alpargata zuri zauzken, hori izako lezataztuko. Argazki hau ikustetenen, sentimentu asko etortzen die, burua, eta baita ere, patxik aipatzen zituen alpargatas blancas, familien gehiok ematen zituzten, Maria, gure amona, Martzelo Narreba. Gero hemen ikusten deue Martzelo, etxeen dauna argazki bakarra. Tapa bintzuen, enik ez egizu longi ez zuenenko, geho jarri zuen elorri, oitako 2 elorri jarri zuen gainen. Txerri asko ibizen zan hemen eta usarren ezatatzearen. Kaskillo honetatik ze jakin izan genuen. Zirela, 7x57 milimetros, Mauser español, deitzen da kalibre hori. Eta hori izan
Espainialdean erabiltzen zen kalibre ofiziala, ejertzituak erabiltzen zuen, eta kaskillo hauek begiratzerakoan ikusi genuen fabrikatuta zegozela batzuk Toledon, besteak Sevillan, baina 1955ean. Horregaz egin genuen txostena, txosten tekniko bat egiten dugu, eta txosten horregaz hori bidaltzen dugu Arantzadiko antropologia taldeari, eta han analizatu egiten dute, eta posibilitateak badago zeo zer egiteko, etortzen dire, eta indusketa egiten da. Eta hori egin zen, palekaz, eta eskabadora bategaz, eta suabe-suabe, eta azkenean han agertu zen. Han agertu zen guk esaten genuen bidean, han agertu zen. Ustekabe oso ederra izan da, eta eskerrak eman behar dizkiogu bereziki Arantzadiri eta familiari sustatzaile nagusiak izan direlako Nafarroko gobernuari egindako inbertsioagatik, eta espektatiba oso gutxiko exhumazio batean, esaten gentzen bezala, orratza aurkitzea, lastotegian aurkitu dugu eta oso pozgarria izan da. Yo creo que es un día triste, pero espero también que para los familiares sea un día de reparación y que cierre un círculo que hace más de 80 años se inició, no se tenía que haber iniciado nunca, evidentemente, pero que hoy, pues consigamos cerrarlo un poco, ¿no? Hay un banco de ADN público con el que, contrastar el ADN y esperemos cerrar de verdad ese círculo entregándoos los restos una vez identificados a vosotros y a vosotras, pues para que esté cerca vuestra, ¿no? Zenitartekoak horiek izan ziren abisu eman zutena, egin zuten haiek haien aldetik investigazio edo ikerketa historiko ona, eta gugaz egon ziren denbora guztian. Gu milatzen egon ginenean, haiek etorri ziren desborosadoragaz, eta egon ziren lurra garbitzen, eta lan ederra egin zuten. Eta indusketa egunean be, han egon ziren. Eta zurrak agertu zirenean, danontzat izan zen dago posa, ez da? Eta haientzat, konfirmazioa, haien zenitartekoa, han zegoela, eta, ja ez zegoela galduta. Norbaitek esaten ditu baina, ematen do pelikula kontatzen aiziela, baino, pelikula hori egitazkoa da.